Gaur beste enpresa batera bizita. Guretzat irakasleontzat garrantzitsua da aurrez aurre entzutea zer den enpresek behar dutena. Ze espero duten gure ikasleengandik. Guk enpresan pertsona autonomoak behar ditugu, bai? Malguak, toleranteak, arduratsuak, sortzaileak, berritzaileak, badakizu. Taldean lan egiten dakitenak. Gero beste alde ingurune berrietara moldatzen dakitenak ere gustatzen zaizkigu, beste hizkuntza batzuetan hitz egiteko eta ulertzeko gaitasuna dutenak ere bai. Gero inguruarekiko errespetua dutenak ere garrantzizkoak dira, gatazka egoeretan moldatzen direnak eta arazo irtenbideak emateko gaitasuna dutenak ere gustatzen zaizkigu. Badakizu, lanerako gogoa duten jendea. Pertsona jatorra. Guk enpresan tolerantea, autonomoa. Lanerako gogoa duten jendea. Arduratsuak, malguak, tolerantea, arduratsuak, sortzaileak, berritzaileak, taldean lan egiten ingurune berrietara moldatzen dakitenak inguruarekiko errespetua, beste hizkuntza batzuetan pertsona jatorra.